izan, edo kezkak, ilusio, galderak, zalantzak. Ez que bestela galderak egiten dira gukera. Eta beti, berdine galdetzen dut eta gainera beti gauza bera. Hasieratik jakin, anonimoki ez dugu esako zinek egiten galdera. Bai? Hartu dut. Bai, pasatu. Bale, bat. Eta hola gaina ikuste dugu, pizkaz. Nahi badezue, euskera zientzik, eta... Bai, euskera zientzik. Berdin da, atxeak edo ibo. Eta... hori behin, Tolosan batek ulertzeko moduko bezu. Gero boligrafoak itzuli, zer bezala udaldetxeko ez behin proeko. Bate edo bi. Kaldera baten hiru bali baitu. Bai, nahingo dugu. Apuntatu pixatzi, jakinteko. Eskak edo galderak edo gaia bauzinen pixatzu egin bekuloan ekarri dezuen. Saiatuko nahi zeran zuten. Nik ez badakit arratek erdu. Vale. Atzalde hon, eskerrik asko etortzi arren. Aitzaldisa, Euskaren aholku batzordiak antolatutakoa da. Euskaren aholku batzordia, hemen herrixan, Euskararen erabilerarekin kezkia daukagun hainbat eragilek osatzen dugu. Ikastetxeak, euskaltegiak, euskara elkartiak, guraso elkartiak eta udalak. Eta gu aspaldixan bagabiz kezka handi batekin, herriko neska mutilien artean geroz eta erdera gehiago entzuten dalako. Eta azken 10 urtetik ona, nabarmena izan dalako nolabait hizkuntze ohituren aldaketia. Honen gainean, dagoiaguz urte batzuk hausnarrian, zuek badakigu askok badaukazuela kezka hori, etxian ikusten duzuelako, zuen seme-alabengan. Eta pentsatu duguna da, elkartu gaitxezen danok, eta egin deigun alako hausnarketa, taldeko hausnarketa bat. Eta pentsatu dugu hausnarketa hori gidatzeko edo batez be, bideo horretan laguntzeko eta ohitxura horrek aldatzeko klabe batzuk emoteko, Kike Amonarriz ekartzia. Danok, bixinok ezagutuko dozue. Batez be, askok telebizinuan urtetzen da delako, urte asko dagoiaz, telebizinuan, komunikatzaile oso ona, baina telebistako aurkezle eta komunikatzaile izatiaz gain, edo batez be, nik uste dut Kike Amonarriz soziolinguista dala, soziolinguista handixa, bere lan ibilbidea hortxe hasi zebala, euskara teknikari izan dakoa da, Tolosako udalian, gero Ziadeko soziolinguistika kartian edo enpresan sortzaileetako bat, uste dut, sortzaile edo urte asko bertan emondakua, eta euskararen gainean lan eta artikulu asko idatzen dituena, erreferente bat, dakizuen moduan Euskal Herrixan, eta gero oso komunikatzaile ona, eta hori oso importantia da. Dakixana jakituriaz gainera, badauka komunikatzeko trebetasuna, eta hori gaur bertan ikusiko dugu. Nik berezik eskerrak emotia nahi dutzaz, Kiken agendia terriblia da, hori telebizinoko gauzekin da, eta gero gainera arazo handi bat geunkaban aurten, Tolosako inauteriak. Eta hor Tolosa badizue, gelditxu itzen da paralizau, eta danak inauterixetara jartzen dira.
Tarte bat indozku agendan, orduan nik eskertzia nahi dotzate ahalegin hori, eta besterik ez, berak kontako dozkua. Ointxe, responsabilidade harra hortak, esan baitu doza pulamentuz eta ando, joder, hori asko da, Bueno, eskerrik asko etortzeagatik, Zoraldu bezalako horri batean alako jendetza biltzea, ez da txoak egitea. Eta bada, seinale ona, zango nuke. Pasa ditut postit batzuk, postit horietak, hemen ja batzui entzun diazue, nahi nuke, hemen di 5 minutu edo jasoko ditugu, ona ikarri dezuen, kaldera, zalantza, ilusio, gairen bat, balin bado. Esatetzen ahotxo, nahi gustatuko ditzadeke, gaurko itzaldiak, hau argitzea, edo ontaz tratatzea, edo hau komentatzea. Idatzi eta ingo du bizketa bat. Aber pixak, nun dauzkazuen gaiak eta besteak beste, gero bestela, bukaeran beti izaten dalako, galderarik baldao, eta jendea behiratzen du, ez aldu inor galdetzeko zeia beratu da. Eta beti galdetzen du, berdina. Orduan, oso bat pixak biltzen ditugu, ikusiko ditugu, zertatuko ditugu gaiak, eta joango gara pixak behiratzen, Bueno, nik Mikel edo ditu zenean komentatu zean, gai hau nahi dugu eta izenburu hau dokau. Izenburua antzeko bat, orain dela hilabete pare bat edo, jarri ziaten Elgoi Barren, eta zen nio, bale, jarri hori, ze izenburu polita da azteko. Ze izenburu hau, denok ezagutzen duzuen, eta izena ipatu ez du nahi ez dudan batek esango luken bezala, galdera trampa da. Eta zergatik da galdera trampa? Gure seme-alabak euskalduna galdia. Hemen 3 trampa daude. Lehenengo da. Gure seme-alabak euskalduna galdia galdetzen balin badezue, jakin beharko zenukete. Gurasoak balin baziate bitza. Beraz, galdera egitea, pixat erredundantea, jakin beharko zenukete. Gero dago, al galdetzen balin bada, horrelako galdera batean, erantzuna da ez. Zepai balin bada ez da galdetzen. Eta galdera da tira. Ez da gara. Da dira, pixkat, distantzio hori markatzen dugu. Ematen dugu bagara, beraiek bala dira. Hortik hasiko gara. Hasiko gara begiratzen, hau galdetzen bali badegu, lehenengo jakin behar duguna da, zer euskalduna izatea. Ego dugu inkesta txiki bat. 3 erantzun posible. Hola, normalian biltzen diana. Batzuk esato, euskalduna zein da, euskaraz itzeiten ondo xamak beki. Beste batzuk esato, euskalduna, euskaraz jakin bai, baina euskaraz egiten duna. Eta beste batzuk esato, euskalduna da, euskaraz itzeiten duna, baina, bueno, gainean pixkat kontzientzia minimo bat daukana. Zuek ze esango zenukete. A ber, enkuesta da, Zuen ustez, zeintzuk esango zenukete, altxa besoa, dutxatu baldin mazate bitza. Aldamenik ongarri da, ez? Zeintzuk esan behar, euskalduna, euskaraz, ondo itzeiten da dira, altxa besoa. Laura. Zeintzuk ustez euskalduna ala euskaraz jakin eta gainera itzeiten dira. Geixo, gainera mabi bat bazabete. Eta zeintzuk uste guztuek gainera dala kontzientzia pixat badukana eta, bueno, ez dala nahikoa. Geixa, increchendo. Bueno. Guazen aztertzea, zer da erantzun bakoitza. Zer da euskeraz ondo itzeitea? Zen maila da euskeraz ondo itzeitea? Euskaraz ondo itzeitea, nun jartzen dugu, ez da resa, Honekin niko esatea, euskalduna zer den definitzea gaur egun ez da batea resa. A2 maila da, B1, B2, ega behar da, zoralduzeko euskera jakin behar da, euskainola egiten dutenak euskalduna aldia o estia, nun jartzen dugu ba. Zeinek jartzen dugu ba. Zeinek esaten du, hemendik aurrera bai, hemendik atzea ez. Beste galdera egin bagenu, mugarekin ere ez gintik ados jarri. Bigarrena da, euskera egiten duena. Zenba. Zoralduzen ez da, euskera zero erabiltzen duenik. Egunon, kaixo, agur, muxuz, batez ere muxuz. 0,00 bat erabiltzen da. Eta 100 erabiltzen duenik, ez da. Zein da proporzioa? Nun jartzen dugu. Euskaraz erdeaz baino gehiago,
ahaldan guztietan, ez da erresa. Euskainola sartzen da. Euskainola erabiltzen bada hori euskara kontabilizatzen dugu edo erdi eta erdi. Hori nola egiten dugu. Eta hirugarrena da, bueno, eta zeinak esaten du, euskara epiko jarrera baikorra zer da. Ez da erresa. Alegia, momentutan, daukagun kontuetako bada, 0-tik 100-erako bidean, dana beteta daukagula. Da kontinuum bat. Ez dago 0-rik, ez dago 1-rik. Ez ezagupenean, ez erabileran, ez da jarrera nire ordon, eta ormoituko gara, hemendik aurrean. Ordon ez dago zuririk, ez dago beltzik, somatzen dugu zer dan jakitea, somatzen dugu zer dan erabiltzea, somatzen dugu zer dan jarrera, baino batentzat balekoa dana bestearentzat ez. Orduan, terreno, esango nuke, definizioetan ja, hasten garela pixkat terreno komplikatuetan. Edo, aberazgarrietan, zerteneti daukau. Eta hori ere, ona da. Horrein dela, 100 urte baino, askoz ere, anistasun, kontinuun handiago daukau. Gure artean asko, urreko belaunaldian, zesanik ez. Eta urrengoak, etorreko dianak, zer esanik ez. Besteak beste, aldaketa ikeragarriak bizik ditugula. Esango nuke, azkenengo 40 urteetan, Euskal Herrian eta Euskal Komunidadean gertatu diren aldaketak ez zaizkigula gertatu komunidadearen barruan milaka urteetan. Batek dauzkagu aldaketa globalak. Daukagu, zaila umea jaiotzen dira honek. Denok jaiotzen gara honek. Denok ibiltzen dugu. Egoin beti kontatzen dut, bazion, txiste txar bat, hau gero egoitz editatzerako ermoztu, zuego batuko zate, batzuk nire da egoak egazaretetan. Bazion erderaz, txiste bat oso modan jarritana, 2000 garren urtean. Mendiotan, ez aurrekoan, Eta zan, ez da reza itutzen. En qué se parece un móvil a un condón. Eta zan, en que los dos dan cobertura a un capullo. Orduan zan, kalian zebilen ahola, 2000 garren urtean, oizan kapullo bat o kapulla. Gaur egun zein da kapulloa edo kapulla, hola ez da bilena. Zabila frekia. Horrek ez dauka mobili, ia frekia. Gaur egun gazteik, kontatzen diezut txiste hori, orduan kriston esitoa zeukan, bueno, relatiboa, baina zeukan. Jendea marreik ezun ulertik dezun kaba, joder, hola. Gaur egun, ez dut ulertzen, zezan edezu horrekin. Aldaketa hortan, dago aldaketa garrantzitsu bat. Eta da, badago soziolinguista amerikano bat, historia hori landu ditun, eta behak esaten zuen irautza teknologikoa, batez ere irautza linguistikoa izango da. Zertik linguistikoa? Honek, ekarri digulako ez bakarrik hizkuntza aldaketa batzuetan, baizik eta baita hizkuntza barroko aldaketa. Alegia, gaur egun, 16 urteko gazte batek aukeran dauzka 3 hizkuntza. Euskara, gaztelania eta inglesa. Praktikamente dene. Eta inglesare sartzen dago. Eta gazte bakoitzak kalkulatzen du eta erabakitzen du egoera bakoitzan 6 hizkuntza erabaki. Kurioso izan da, guentxo, nuntzan etorrela, junez, hau erun ezotzen. Beti plaza ingurun eta Eliza ingurun eta Mikel edaitu zianea, eta pakin nun da hori, eta junez katedrale eta Eliza da, eta motiko batzuta, izu kulturetxea eta kulturetxea, amabia urteko lan motiko zen. Eta, behiratuko egin nundan, ez antzokian da. Así de, ¿qué tal? ¿Qué amonare? Tal, oye, este es el chistoso, tal. No, nahi euskera, eta beren artean izan erdean. Alako batean, onutzaileak, laundoko izuguta, qué buena azúcar, mira, qué bueno con esta, metxe, Eta alako batean ez dut, oye, que estamos hablando de ordenas, bai. Haiek kalkulu haiten aizean, bueno, normalian erdezitzeo, ni euskera zindatzaio, kalkulu haiten aizean.
Oiek ero, jungo dia internetea, eta kalkula ingo dute, ean eduten konsulta, euskara zein, edo agian amesti bat inglesez jarriko dute, edo amasei amazazpi urtekin, zer esanik ez. Hau azpeti, guain dela urte bete horan gazte batzuk eta azpeti, 5.000 biztanletik horreko munduko herririk euskaldunen. Eta bai. Munduko herririk euskaldunenean, galdetu nien, bueno, zoik zare sozialetan nola ebiltzen zaten, Tointi erabiliko zuena, bai, tointi bai. Eta tointi nola itezuen. Tointi nik edo, picture nik edo, euskara. Eta Facebook? Bai, Facebook, bai. Eta Facebooken? Facebooken? Bai, euskara. Bueno, guk etxe dut euskara. Eta Twitter? Bai. Eta Twitterren? Isiltasuna. Twitterren batzutan erdera ze bai. No izatik. Jo, ez que Twitter, dondea da, situazioa da, bueno, Facebook eta Twitter diak kuadrilakuan, baina Twitter ja eskaparate batian sartzen. Hori ja munduan gauz. Hori, 19 urtekin, izan ditek erdera, egin plazio. Eta hori ja aldatu zain. Hori ja mendo. Eta egun gore. Gin beste histori bat, eta da, 2000 urte arte, idazten dut bezala. Baina idazteko modu bat, zero? Idaztik. Edo ondo idazten dut, edo gaizki idazten dut. 2000 urtean, azteta asuntoa komplikatzen. Eta aberaz. Dolun ja ez dugu idazten, idatzi behar dan bezala. Idazten dugu, nahi dugu bezala. Baina nahi dugun bezala, segun norekin egin. Eta orduan ja dauzkogu, garai batean zan, ahoz, formal edo kalekua, baina guain idatziz ere bai. Hori guztiak gure horrego generazioak badu, eta guk ere bai. De hecho, igualtzen nahi, behin alabak, komentatu zen letxan, Donostiko lagun batek, zan, haitxan honek, raro idazte. Bai, raro, eta nola idazte dizu, batuaz. Haitzu nulertzen, nola liteke, esan batuaz bidaltzea gazte batek. Eta normala. Gehi, euskalkia, eta hori guztia baduko. Dauzkagu, etorkin berriak. Dauzkagu, lenguak eta etorri zizkigunaka. Zorarru zen, 1967an, plazan, euskal tardera. Eta punto. Eta entzuten bali batzat diferente, buelta hemen, haber ze turista tipo azaldu zegoen. Gaur egun, bezatzen dut hemen, gure hauzein jarritan bezala, 4-5 hizkuntza azalduko diala. Azalduko da arabiera, azalduko da maziga, azalduko da behar bada, segun zonak Wolofa, azalduko da, bueno, azalduko dira. Eta duzkagu, 5-6 hizkuntza gu. Kudeatu behar ditugunak. Eta gainera horrek, urrengo belaunaldiari begira, plantatzen digu erronka oso polita. Nola uztartzen ditugu eleaniztasuna eta kultur anistasuna hizkuntzaren normalizazioarekin. Nola egiten dugu? Aurrek, autoestima izatea bere etxeko hizkuntzarekiko, baino gainean maitasuna izatea euskararekiko. Eta nola konpaginatzen ditugu. Eta horrek daude, astapenetan. Bide azten. Baina hori, gure urrengo generazioak ja hemen dauka. Eta hori ere sartzen da. Sartzen da krisi ekonomikoa. Mugimendua. Poblazio berriak, poblazioa pun, poblazioak etorri, gure urrengo belaunaldian batzuk ningo dio, besteak etorri, gaur egun normalian 19 urteko gazte batik galdetzen zaio eta noa zoaz? Noa zoaz ez da arrasate, Noa zoaz da Inglaterra, Suedia, Peru edo Australia. Nora zoaz horrekin hizkuntza da. Hirugarren hizkuntzaia praktikamente suposatzen da jakingo dutela. Gehi, gero, dauzkago gure komunidadean gertatu diren aldaketa ikeragarriak. Batzuk aipatzearen. Euskal Herrian ja ez dago euskal ele bakarrik. Euskaraz bakarrik dakien. Ez dago, bukatu dira. Egizan hon familia. Kasu bat, nire amonak etzekin euskaraz, baina batzun lehenguzu bat, erderaz etzekiena. Amona, lizarrakoa zen, eta lehenguzua lizarrak nola esatzen zian. Sí, estamos en casa la prima, hemos ido a tomar café.
Y yo le he dicho, ¿qué tal? Y me ha dicho bien. Y como yo no sé euskera y ella no sabe más castellano, pues hemos estado media hora. Zuten, elkar ulertzen, lenguzu akziak, hori bukatu da. Ez dago euskal elebakarri. Baina esango bonutu, urrengo generazioan, ja ez dago elebakarri, baina ez dago elebidunik. 10, 12, 14, 16 urteko aurre eta gazte guztiek gutxi edo gehiago, dakite euskeraz, dakite castellanos eta dakite inglesez. Gutxi edo gehiago, baina badakite. Hori berria da. Berria da, gazte euskaldun gehienak jatorriz erdaldunak dira. Euskal Herria. Momentu honetan. Euskaraz dakite gazte gehienen gurasoak ez dakite euskaraz. Hori seguramente izango da kasu bakarretako bat Europa osoan. Nun, hizkuntza minoritario baten hiztun gazte gehienek ez dute kaso hizkuntza minoritario hori etxean, baizik da etxetik. Horrek ekarri du, lehenengo aldiz gure historiak euskeraz dakien jendearen gehiengo bat hobeto moldatzen dela erderaz euskaraz bai. Baina lehenengo aldiz gure historiak adin batetik bera euskaldun esatea eta alfabetatu esatea sinonimoak dira. Baina lehenengo aldiz gure historiak daukagu multzo handi bat hobeto moldatzen dela idatziz ahoz baina. Hobeto moldatzen dela maila formalean, informalean baina. Hori ni beti esate, eta Adolfo Suárez batuko esate. Adolfo Suárez behin esan zuen, es que el euskera es una lengua que no sirve para dar física atómica. Esan zuen, deklarazio batzuetan, euskaldunan, baina zuen nolako aldean, deskargo dena detxe que no sirve para física atómica, eta hori nahi urteak erukan, física iztegitea, química iztegitea, beste iztegitea, ni beti esatet, esan izan balut, el euskera no sirve para ligar, igual gaur egun eukiko genuke izkera formala da andoa. Baina, esan zuen física. Pues puñeta. Gertatzen ari zaigu gainera, lehenengo aldiz gure historian, azkenengo hamarkada eta ehunka urteetan, esango duke, aurrak direla euskera gehien dakitena eta euskera gehien erabiltzen dutena. Segun, mendetan zehar, izan dugu beti galera prozesu bat, esango genuke. Zaharrenak zian euskaldunenak, eta aurrek zian ja galtzen zutenak. Iparraldean ikusten da hori gaur. Baina horren hartuta esango nuke hori da lehenengo aldiz hori gertatu zeguna. Baina lehenengo aldiz gure historian ezagupenetik erabilerara daukatzea daikera gartetik. Lehenengo aldiz gure historian euskaraz dakigen. Mundu guztiak somatzen du behar dula xioxa. Gehiago euskaraz daiteko. Eta esango nuke lehenengo aldiz gure historian daukagula gizartearen gehiago euskararen alde. Mailak diferente. Baina lehenengo aldiz gure historian ikeragarrik eskatuta gaude, pentsatzen gendulako askoz gehiago aurreratuko gendula, eta ez da aurrera. Hor gaude. Eta hor gaude, baita hemen ere. Hortik, gaur egun arte aldaketa guztia gertatu. Eta batzu gehiago, laburtzean. Jasoko ditugu? Mikel, tu bat jasotzen bali baitu zuen? Hola, pixatordu. Goin egingo ditugu, datu batzuk eman, labur. Ikusteko pixat, hauek Mikelek pasazizkian, datu hauek eta labur nik zen pixat ikusten dudan. Bueno, bat, biztanlearen zora luze, biztanleak galdu egin dira. Zenba jendeak dakiela esango zenukete? Zenba jendeak euskaz, zora luze? Zenbatek esango zenukete, 175-tik gora dakiela euskaz. 65, gutxigo. 65, bai. 50, bai. Bueno, batzen dut. Batzutan kuriosoa da. Percepzioak ze diferenteak dira. Osa, datua da, ni beti esate. Datua. Hortik abitu bat. Gero kontua da, gu nola abitzegan. Horren aurrean. Hemen, jatorria daukagu. Komunitatea autonomoan jaiotakoak 173.
Estaduan 16% esango genuke, eta nik betorreko hauekin oso ondo ikuste goitze 11%. Bai. Esango genuke estatutik kanpo, etorritakoan porcentaje. Bueno, hori da, pisa dukoguna. Gaitasuna. Euskaldunak 47%. Euskaraz ondo, hau da, norberak esaten duna, Jendeari galdetzen euskaraz ondo, erdipurdi edo ez dakizu. Nik ondo da. Ondo dakit normalian da, ez da era, Lasai, gara, hemen gaude, ulertzen dugu, itzaiten dugu, mundu udaritxan, kuntzaite zortik, gero jogur de fresa bat jaten bali bat, ez da problema. Hori ondo jakitea, itzaitea, Eta gero, hori, 20%. Euskal, ulertu ez, eta 20% bat normalean galdetzen duna. ¿Y es bueno que le hablen euskera cuando poco y mal que sé? ¿Qué es todo? Y si meto la pata, le voy a aprender, yo llegas a sexto, lo aprendo. O sea, hortxe. Ulertu bai, itzaiteko tal, baino, hoi da, izan dokagun horrefiarte. Pentsatzen dut, azken urte hauetan etorri da jendearen eraginez eta horre ondala pixat, esango genuke gorantza zijoan ezagupenaren igoera hor gelditu dara. Irakurketa oso minimalista egin da. Ikusten dalako euskaldunen multzua jaisten joan dela eta hor ia euskaldunena igozaigu azkenengo 15 urtean. Bueno, hori ikusin da, pixat, zer da. Baina, hemen dago beste datu interesante bat. Eta da, gu nun gaude eta horrengo belaunaldia nun dago. Gu gea batxearen belaunaldia. Gu baino zaharragoek euskara gehiago dakite, gu baino gazteagoek euskara gehiago dakite. Eta gu gea batxea. Arrazoi historiko, soziologiko, politiko eta... Baina hori ere, hor nahiko nabarmena da. Kontua da, hemen jokatzen degula urrengo belaunaldien bilakera ere, neurri handi batera. Ikusten dezue praktikamente hor, esango denuke, adin gazteenetan, pentsatu genezak eguneko hiru hori dala, edo batzuren gertatzea oso txikia dira, edo etorri berria dira eta bat. Printzipioz, 10-etik batek esaten du ez duela ondo egiten, baina hori ere batzuetan subjetiboa izaten da, baina, bueno, hor da. Hori esan balin bada, esan nahi du ondo ez duela egiten, hori ere da. Baina 10-etik bederatzi, hitz egiteko problemarik ez dira. Hitzein dezakete. Hitzein dezakete hortan, esan behar dugu beti, hitzein dezakete da, hitzein dezakete. Hanka sartuz, por supuesto. Baina hori ez da problema. Hizkuntza guztiak ikasten dira hanka sartu. Osea, hor, oinarri oso ona daukagu. Baina diferentziak ere gandia da. Gurasoen artean, erdira, etzarete iristen, euskaraz ondo hitz egiten duzuena. Eta hori norma daukagu salto handixan da. Honek esan nahi du, 155 horrek, daukala erantzukizun handila. Motorea hor da. Sua da hor lekuan da. Sua zabalduko bada, sua mantendu behar da, eta sua bizitu behar da. Eta sua, kasu honetan, daukazue, zora luzen, euskaraz ondo hitz egiteko, zareten gurasoek, batez ere. Baina hor daukagu multu handila. Gero ikutuko gara idea ontara. Eta gero, pixatatuak azkar pasatzeko, hemen ere bai ikusten da. Lehen hizkuntzan, euskara izan dutenak, txikitan euskara bakarrik ikasi dutenen kopurua murriztu da, eta onditu da euskara jardera ikasi dutenera. Eta osartzen dira, bikote mistoak, euskaldunarriak, pixat, hor dut. Etxeko hizkuntza. Eta hau bai da, importantea, ikusi dugu. 60% euskeraz, euskalduna izatetik, etxeko hizkuntza euskara bakarrik dutela aitortu dutenak horiak ez bezaigu deixente. Eta esango genuke, haunditzen zaigula asko erdera bakarrik erabiltzen duten etxen kopurua. Eustet hemen daula, lanerako eta aurrera egiteko oso guztien importantea. Zer gertatzen da, egin ahal den zenbait kasuetan ez egiteko. Nik uste hor daukagula,
animatu beharra, ilusionatu beharra eta martxan jarri beharra. Adin taldeka, hori jarrituko dugu, eta gero hau dira, hauek kontu gehiagorekin hartuko ditugu. Kale erabileraren datuak, kale erabilera pixat batzuetan datuak gehiago aldatu daitezkelako. Faktore gehiago osatzen duen. Baina orokorrean, bai esango nuke, harritu ninula asko ikustea 2001-tik 2012-ra alako salto beherantzkoa eta orokorra gainera. Helduen artean da justu gutxiena gesten dara eta gehiago besteetan. Ez da ohikoa. Gero, bida, Maite Quintanillak egin du oso hartu gabia, bueno, kundan astean guen publizidaren duizut, Maite zen, dago, aldizkari bat, soziolinguistika aldizkari eta justu pandan astean iritsi izan esetara, eta ikusi nun, artikulu bat, gazteak hizkuntza eta hegemonia, lekuko ikerketa antropologikoa soraldu zen, eta bueno, hemen badago guztionen inguruko ikerketa interesante bat, esaten dut udaletxean egongo dela, edo izango duzuela, osea, interesatu baldin bazaudete, bintzat Maite dieskatu zen merezio. Atzo gaubian irakurri nun, eta oso, nintzen pehatu. Benetan, nien nahi zatrebitzen esplikazioak ematea, egon daitezke asko. Metodologikotik hasita, izan detik urte batzutan igual gehi batera da, bestetan baino, hemen atzean zuzer badago. Bat datorrelako pixat, ezagupenean daukagun freno hori, ikusten dugu etxeko erabilerare hor dagoela, zer gertatu da 10 urtetan, normalki mantentzea izango litzatekena, hainbeste fizteko. Orduan, pixat kontu hauei ja, helduko diegu, eta hauei, heldu baino lehen, behiratuko ditugu galderak. Janduko ditut, betaurrekoak, zer, nire naiz miopea, eta orduan, da problema. Positibo alda umei euskeraz egin eta egin esatea? Ez positiboena. Hau jarriko dugu, erabilerarekin kontuko dugu. Behar bada, euskaldun izatea beste erabatera ulertu behar dugu. Hau da, gazteleraz esaten diren espresioak tartekatuta, eta ez, guk edo nik interpretatzen dugun moduan. Interesantea. Hau, euskainolarekin lotuko dugu, ez jarriko dugu, batuko dugu. Gero eta gehiago jakin arren, erabilera jetxe egin da. Hoi da, komentatu duguna. Zergatik potzen dugu gaztelerara lagun artean hitz egiten denek euskeraz jakin da. Zergatik. Bazen motivazioetan jartzea. Aipatuko dugu zergatik. Egoera aldatu nahi duguna asko gara. Bai. Positibo. Dato positiboa dago. Beste historioa da, nahi izatetik egitera, alde egotetik egitera, alde handia dola. Aurreatuko naiz gauzo batiak. Ni beti esatet, 15 urte nitunian, Tolosan, gazteen artean, sekula santan, inoiz ez gendula akatsik egiten kalean euskeraz hitz egitera. Denek, euneko erderaz egiten genuela. Euneko egiten genuen. Gure generazioak, momentu batean, 0 ezautu dugu. Eta ezautu dugu, banaka nola aldatu dugun hizkuntza erabilera. Persona bakoitzarekin, lagun bakoitzarekin. Eta ez da inarrisa. Horregatik, alde egotetik egitera, salto hori nola egin daiteken gero komentatuko dugu. Nola erakutsi jarrera baikor batean seme alabak euskera maitatzen. Eta zure semeak ez direnak lagunak eta bat. Motivazioekin, lotuko dugu. Zemo zorro jatzi zaio mei inauterietan euskeraz egin dezaten. Ona. Kaleko euskera erabilerak egin duen berakada, zer egin dezake gu gurasoen aldetik? Bueno, hori da, isa saiatuko garena. Hori da. Zer egin dezake guraso batek euskaraz ezakienean, bere seme alabaren hizkuntza eredu ez denean, bere seme alabak euskaraz egin dezan komentzitzeko. Egin dezake asko. Guraso erraldun batek asko egin dezake motivazio hori dagokionez, eta batez ere inguruak euskaldunduz, eta batez ere erakutsiz interesa eta maitasuna. Eta seme alabak euskaraz egin dezaten entorno egoki batetan. Asko egin daiteke.
musika, telebista, aktibidadeak interesatu eta batez ere bidai lagun bihurtu seme-alaben euskara ikasketa prozesuak. Zenbateraino dago guraso onesku seme-alaben hizkuntza erabilera? Pues neurri handi batean, bai, hori komentatuko dugu. Nola euskaldundu ikastetxe batean ama hizkuntza euskara duten ikasle kopurua gela guztietan murritzagoa bada? Bai. Zergatik dago modan gaztelania eta ez euskara? Komentatuko dugu. Komeni daumien erderaz berba etxien dagatzia, 6 urtetik berakoi. A ver, guk gurasoak ere. Edo irakasle. Umearentzako, erreferentzia, guk ere. Ez du esan nahi guk esaten duguna egingo dutelik. Baina guk esatez duguna eta importantetzat jotzez duguna, seguro ez. Erreferentea garen neurrian, guk gara izpilu. Guk interesa azaltzen bali badegu, umeak ulertzen du, guretzat importantea da. Eta gaina maitasunez erakusten bali badegu, positiboki erakusten bali badegu, umeak identifikatuko duri zerbait positiboarekin. Zerbait positiboarekin identifikatzea esan nahi du momentu honekin. Maitasunarekin, interesarekin, jarraipenarekin, galderekin, egiten dituzun eskaintzekin, ikasten dituzun abestiekin, kantatzen dizkiozun abestiak, kontatzen dizkiozun ikuiak. Hori guztia da. Egiten dizkiozun galdera. Ez du, hitz hori zer da, nik hori ez dakit erakutsi behar dezu, zen nik ere ikasi nahi dut gehiago. Hori guztia hor dago, hori guztia jan egiten da. Horregatik, euskazin, kontatuko izuen Soraluzen gertatu zen kontua. Betorreko jarriko itzutzen. Kontatu ziaten Mendaroko ospitalean. Erizain batek, esan zian, hau, Soraluzeko plazan gertatu zen, bain dela, esan zian, bertzile bat, igual zuetako bat. Eta esan zian, gurasoak aiziala kafe hartzen, eta umeak jolasten erderaz. Eta, aita bat nervioso jarri zala, eta jutzala eta esan zian, umeak! Euskara zein, Eta umeak, guraso eta ikia jolasten, Impresionante. Usted ezin daitekela egoera, hobeto deskriban. Egoera estremoa da, Bilbon kontatu ziatena, Etxebarria parkean, bi ume aiziara jolasten, eta batek esan ziola beste. Oye, ¿tu padre es andereño? No, ¿qué pues domingo, te está hablando en euskera. Bueno, hoi da kaso estremoa. Baina umeak hori ikusten du. Nik gure zerdaldu nahi ere, behin baino gehiagotan esan izan du diet. A ver, zuek dakizuena praktikatu, saiatu, disfrutatu, baina goizeko 8 ditan ez. Osea, goizeko 8 ditan histeria dago etxean. Hori, bizitu du deno, osea, behatzitan utzi behar dezu hautzen digin edo eskola. Osea, zaude, aiatu ezinek. Umean ez que pixa hinde! Osea, eta orduan, euskeraz, ondo ez dakien ama edo aita, azten bali badia. Bueno, ez que erori ama dejado. Ez da momentua, askoz momentu egokiagoa da, igande arratsaldean, kotxian, musika jarrita, par batzuk eginez eta bat. Ze umeak ere ikusten du angustia, Umeak ikusten du ama edo aita, edanean, ez que... Osea, aurpegi hori baldin bada, ama, kambia da bollo. Beste historia da, parraitea. Hizkuntzarekin parrain, berda? Eta gaizki hitz egiten den hizkuntza, parraiteko oso modu hona da. Baina oso diferentea, kotxe batian, etxean, igande arratsaldean, bueno, guazen bestea. Beste zuta, ama, hori ez da horrela egiten. Zaude hola. Ez daude hola. Horrek balio du gauza guztietara. Bueno, orduan, komia da umean erderaz berba etxean agatzia? Etxean importantea balin bada, euskara zeitea. Hori adierazi behar da, baita batzuetan esan ez, euskara zeitea. Hori bakarri balin bada ez du ezartzako balio. Gauza askoren ondoren balin bada tope. Zumeak ulertzen du. Gure generazioan nola iraundu, neurri batean. Frankismoan, dana kontra zegoenean, guk jasotzen gendu goetxetan,
Ni ama euskaldun garria da, etxan honek ez egiten. Baina transmititzen zuten, nahi zutela zuk euskara zeikia. Eta ez zinean ume bestekin, bueno, esan dugu euskara zein behar dugu. Zuk azenekin importante ez dut, eta gaina, aita, azarretu itezala zuk erdera zeite mari mazen. Eta ama, azarretu itezala zuk erdera zeite mari mazen. Importazia, baina bareik euskara zeite zuten. Eta saiatzen zian. Nik uste hor daukagula. Bueno, irakurriko ditutezka, euskara zono moldatzen ez dena eta batek euskara zitzein dardi esan alabai. Komentatuko dugu? Bai. Posible da kalean erdera zaiteko itura duten umea gaztek euskara erabiltzen oitzeko zen egitea familiatik? Por supuesto. Zoraldu zen, nola konpondu lehiko euskara egoera? Bueno, seme alabek, nahiz eta euskarara erakarri, zergatik erderara jotzen da. Ez dauka euskara ikastea eramateko almenik, erdera hundia da, bai komentatu bat. Zergatik nerabe zarroan erderara jotzen dute, komentatu bitugu arrazoak, erderako joera naturala aldatu lehike, bai. Umeak erderaz dabiltza, zer egin dezeko, zer egin lehiko euskaldunak izateko, bueno, behartu, suab, zatu nahi. Euskal zitze egiteko horrek edo da ikastea motibatzea eta bertzea ez bada nahikoa, derrigortzea zer derituzu, ikusiko duri, zer egin aurreko euskal egitea animatzeko berein ikuru erdalduna bada, eta zela ni aur talde batek euskal zezakeen beste pare bat da horren dira. Ba, saiatu gona iz denak erantzuten. Baten bat aztu zen bali mazet, gero esatik gara. Vale, be, ordu. Lago. Zer urbiltzen urruntzen gaitu euskaratik? Maiten artikulan horrelako gauza batzuk azaltzen ziren. Eta nik uste, gero baten bat bali badal, bota, Beten, han eta hemen ibili eta itzaldietan bestetan, nahi atera zizkian arrazoi nagusienak hau egia. Gazten artean jasotakoak, eta esatu dut, bat, eta hori azaltzen da hemen ere, oitura. Oitura da, oitura. Eta zer egitez horretaz, oitura da? Beti hola egiteko. Horrek esan edu gauza importante bat. Oitura noiz finkatzen dire. Ja, lortzen bali badu, aurren artean euskaraz egiten hastea, askoz ere erresago mantenduko dela hori. Zenbat eta txikiagoak izan, ordunta erresago oituko dira euskaraz egitea. Gaur hasten da, oso adin txikietatik. Gaur hasten da, aurreskolak, eskolak, eskola orduz kanpoko jarduerak, etxetako giroa eta bat. Zenbat eta lehenago, beraien artean, euskaraz egiteko ohitura hartu, orduan eta naturalago egingo zaia aurrera egiten duten aurrean den euskaraz egitea. Giroaren eragina. Hau askotan azaltzen da. Garazen artean oso nabarmena da. Da giroaren eragina da, herria, da giroa, da eskola orduz kanpoko jarduera, nun egiten duten, nola egiten dituzten, monitoren artean ze giro dagoen, irakasleen artean ze transmititzen da, giroak asko egiten du. Da giro horretan kokatzen da aurrak. Aurrak badaki, nun dagoen, eta hor ze giro da nagusi. Da giro horretara egokitzen da. Solaski den ez dugu permaia, a priori, sola luzen, ez da hain arazo, baina egia da, hemen ere, lanean azaltzen zala, batzuk erresago egiten dute erdera. Zordu ni automatikoki erderara pasatzen naiz. Hor badago, nik uste, ordo adintxar bat, 13-14 urte ezkoi adintxar bada, hori egia da, 12-14 urte, batzutan gogo esate izo, hablar en castellano, como me hablan en euskera, te pego una, orduan, igual, la reacción, pues igual, Baina, vamos urtetik aurrean ja gauzak azten dira bestera batea, begiratzen. Eta nik uste hor badagoela, kontzientzia maila bat, esplikazio maila bat eta azalpen maila batzuk ematea, ulertzen dira eta onartzen dira. Eta da esatea, euskeraz ondo dakizuen, automatikoki erderara pasatzen bari bazaldete, eragiten ari zaretena ez bakarrik. Euskera gehiago erabiltzea, baizik eta beraiek euskera ikasteko daukata posibilitatea oztopatzen. Alde horretatik, 15, 16, 17 urtekin da, euskeraz dakiten eta euskaltzale samarra dien gazteak, erantzukizun hori sentitzea, hori motorea handia da. Baina esan inber da, asumitu inber da, eta ulertu inber da, eta adostu inber da. Zori da bestea, hemen, azalduan bezala, jende gehiena, euskaren alde dagoela, lanean ere azaltzen zen, gazte gehiena,
euskera alde daude. Gertatzen da, oso zaila da inertziak buskatzea. Zenbat kostatzen da bikoteetan, hemen egon duziate batzuk, erderaz ezagutu dian bikoteak, are gehiago euskeraz etzekiten bikoteetan, edo bietako batek etzekiak bikoteetan, zenbat kostatzen da hizkuntza aldatzea. Asko. Hori, adostu behar da, landu behar da, eta iritsiko behar, tekniko dekara. Norberaren erreztasun falta. Euskal Herrian dukogu problema handio. Denak akomplejatuta gaude gure euskarari. Denak inseguro gaude gure euskararekin. Denak esaten dudanean da, denak, ni bago. Itzitezu, euskalduntza alfabetatu gabekin, eta esatu eske guain euskara guk ez da ulertzen, gure euskara ez da, bakizu, hemen euskara, euskara. Oso eusek euskara, behazteik euskara, torrezek euskara, eske guain euskara batu ez dakio. Herrietako gaztiak akomplejatuta daude, daukaten euskara pixan plastikozkoa dara. Berazleiko gaztiak akomplejatuta daude, Tolosara gesten dianian ligatzea, esaten dietarako kaxeroak dira. Baina Tolosako gaztiak akomplejatuta daude, euskainola erabiltzen dutelako eta zaruzkoek bezala ez dutelko ikarabatzen. Zer guztua ikarabatzen. Gero, daukazu berdadero handia, Iruñeko neska gazte bat, etorri behin arekin izketan, eta esatezian. Jo, eskene Tolosa juten naiz? Nik Iruñan, bazkatzen dut, goilarearekin eta sardeskarekin. Tolosa juten naiz, eta mundu guztiak bazkatzen du, kutxarekin eta tenedoriekin. Hanik esatet sardeska eta esaten dut. Eta, Tolosan danak juten dira piztina da. Eta ni Iruñan juten naiz, igeri lekura. Zorun parra iten diat, eta zetia pedantean izela. Netzako, piztina, igeri leku, edo ate puerta, eske berdina da. Netzako, piztina, erderak da. Puerta bezala, orduan ez dakik Tolosan zer erabile behar duan. Euskal. Ez genik ez dakitela euskalkia. Denak akomplejatuta daude. Horrek eragin du, euskaraz egin dezaken jende asko, ez duela egiten, beldurrez, inseguridadez, eta bai. Eta iruditzen zen, badala momentua esateko, bale. Hemen, edo bakoitzak egiten du, ahal duena, edo, honek ez dago egiten dudek, iruditzen zen oso importantea da desakomplejatzea. Eta boligrafo horri gutxiago erabiltzen. Eta zuzendu bakarrik, zuzendu behar dut. Askotan entzuten da. Genik euskaraz ez dut ondo egiten. Horrekin moztu da. Eta jendea animatu. Nik, markatu, Bilbo ezkerraldean, Gasteizen, Ibilene izanean, beti komentatu izan dietea. Persona batek hanka sartzen dunean, hizkuntza batian, hori egoera humoretsua. Denok itxen dugu parra. Eta normala, osea, horretara horitu. Gaizkitza iten badetu, jendea parra iten. Oso diferentea, parra itea eta deskojonatzea. Matiza oso importantia da. Gauza da jendea parra itea, eta bestea jendea zutaz deskojonatzea. Bigarren kasu hortan, violentzia fisiko onartuta dago. Esan nire partu. Osea, euskeraz egiten ari zaretelako, norbait deskojonatzen bazaitu da. Zuek egiten zuen esfortzoa da gero, amorragaitza partetik, violentzia fisikoa onartuta dago. Please, plus! Zuzentasunaren kontu hori da, momentu batzuetarako. Egunerako bizimoduan, denok etxaiten dugu aldeun bezala. Euskaraz, erderaz eta hortika. Eta gainera, euskaldun berriatiak, euskara ikasten, orduak eta orduak pasat diene, horrelakorik esatia, desastre bat. Beste historia da, den esatu da. Gurasoak. Eta irakasleak, zuzendu behar dutela, zuzendu behar dutenek. Hori beste kontu. Hortarako da. Baina hori da bezala. Ulermen arazoak, moda. Hor zertzen dira referentziak, historiak eta hizkuntza aldaketaren zailtasuna, eta hor teknikak daude, aplikatu behar dira. Aurreatuko naiz.
zenbat hitz egiten dugu, eta zer gutxi hitz egiten dugu gure hizkuntza harremanik buruz. Lantokietan, familietan, kuadriletan, bikoteetan, oso gutxi hitz egiten da gure harremanak nola kudeatuko ditugu. Nola jarraituko dugu hitz egiten, nola egingo ditugu bilerak, nola moldatuko gara gu. Ni zurekin, zunerekin gu. Hitz egiten da, hizkuntza euskera, handa hon zerbaiten az, baina ez gurea. Eta horra ateratzen dira, norberak ditu, ilusioak, mugak, konplexuak, txasko daude. Eta hitz egiten desunean, gauza horiek ateratzen direnean, ordu egin genezak aurrera. Horreko batean honetan, ikastola batean, Donostia aldekoan, eta irakasle batek esatzen ziren eski. Ni daukat, komplexo daukat. Nire hizkuntzarekin eta batzutan, batzukin, kosta itezaitu euskara zitean. Hor badima gaude. Nik uste hor daukagura. Aurrera egiteko guk egiteko. Eta hori, esplizitatu egin behar da. Hizkuntza aldaketak oso zailak dira, ez palin badegu horretaz hitz egiten. Zentenok daukagu bildurtxo bat. Guatzen naiz, gure familiak batzu lizarrakoak ikusteko, Zer pelikulak ikusiko dituzu, eta batzutan aktore nagusiak zu beti entzun duzuna hots batekin, eta repente doblaje diferentia da. Ez da gustatzen pelikula hori. Osea, zuk ikusten bali maezu, jose, ez gosta, hau ez da Woody Allenen ahotsa, hau zein da. Hor da, tipo izin da. Hau gertu duzitzaion, lizarrakoak, alabek badakitu euskeraz, ikasi dute, gurasoek 0, baina gauere ikusten zuten gonkale. Ikusten zuten, familiei, alabek itzultzen zioten alabek. Ahora, María Luisa ha dicho esto. Eta behin, baten nahi red sozialak, esan, joder, Kike, tú, estoy más contenta, ¿qué pues joder? Que van a poner gonkale en castellano, harri zuten. Batzuk gozate, 3 hilabetez, gonkale, erderara bikoiztu zuten. Fracaso total. Eta guatzen naiz, deitu ziala behin, no sé lo que me pasa. Que percibo en euskera. Y eso es que María Luisa no es la misma. Porque no. O sea, pensa noraino ahotsa aldaketak bakarrik. Hori guztia esplizitatu ematak, eta ikusi zein dian egoerak, zein dian personak, eta bat. Eta gero, inor gutxi etxiko dituen beldurra. Beldur hori badago. Hori ere atera inbarra. Osea, ez ezala inor parrik egin, eta bat. Guk, bien. Hau, ekarriak, eta jo, pasako deu. Botila erdi hutsa, erdi betea nola ikusten zuen, lehen opiziat ikusi deu, nahi zuen bezala ikusi. Gauza bat badago. Zenbat eta zona euskaldunagoa izan, botila ordunta hutsagoa ikusten da. Zenbat eta euskaldun berri gehiago izan, botila ordunta beteagoa ikusten da. Badaude olako. Zertik ikusten dugu betea eta hutsa? Hemen, ona ekarri gaituen arrazoiarengatik, ez? Asko aurreratu dugulako, baina ikusi dugulako, zenbat falta zegoen, zer nolako oztopoa dauden, zenbat falta zegoen, irabazi genezaren zenbat karrenotan aurreratu ezin gabetzan, eta gaude, percepzio ambivalente horretan, ez? Bueno, botila da eta, Jon Salersoak idatzeteko liburu batean dauka metafora erdi bete, erdi hutsaren inguruan, apunte oso importantea. Eta da, botila honek, ez da kontua erdi hutsa edo erdi betea dagoen. Kontua botilak zuloak ditu da. Eta ez bali madeu jarraitzen betetzen, zuloetatik ura ateratzen da. Alegia, betetze ritmoa mantendu behar dugu, botila betetan mantendu da egin. Horregatik gertatzen da, momentu batzutan, nahiz da aurrera egin, derrepente hemen bezala, nundik ari zaigu ura joaten sola duzen. Hori bere alaxe, detektatu behar da, eta sartu behar da asko. Zer bestela botelak badu gustutzeko arriskoa. Bueno, esango dut, hau, kezka hau, ez dela gurea bakarrik, eta ez dela oraingoa bakarrik. Hori ari importantea. Hau bai, botakoek, labur. Hau da, mapa hau ezoltuko duzue agian bat da, euskararen, esaten da, atzerakadaren mapa edo galeraren mapa.
bakizu nola duen marrazki batzuk bi aurpegi ikusten dian edo jarroi bat edo, ez? Nola behiratzen dezun. Hor, badago, soziologista napar bat, Xabier Elizde, esatezun. Mapa hau, bi ikuspegitatik behiraturik. Galeraren paradigma. Hori da, segurra eman diguten, debekua, euskaren atzerakada da, izan da jasarpena, hori guztia hor dago, historian dago. Eta horrendik ere badago. Baina horrek ez digu pistarik ematen aurrea jarraitzen. Guatzen mapa hori ikusten, beste begi batzuekin. Pasa gaitezen, galeraren paradigmatik, biziraupenaren paradigma. Horren, galderak beste batzuk dira, eta galderak dira. Nola liteke? Inoiz, atzo arte, ofiziala izan ezan hizkuntza bat. Botere ekonomikorik izan ez duena. Desprestigiatuta egon dena. Euskalkitan banatuta egon dena. Ekonomian aurrera egiteko baliorik izan ez duena, nola liteke? Hizkuntza hori, iritsi izana, 2015 urteraino, eta Soraluzen hile lagun bilduta gotea gai honen ditu. Zer kekarri gaitu? Zer mantendu gaitu bizitu? Torda, horri lotuta, hasen ditak pixate beste irakurketa batzuk egiten, eta hor, Beñat Etxepare, lehen euskal idazlea, lehen liburua 1945 idatzi zuen, eta idatziko izuen esaldi bat. Ze, klabetako bat hor do, daia gero pasatzerea gurasoetan. Eta Etxepare, guain dela 5 urte, euskaraz idatzitako Etxepare mazoa zen, Bai, apaiza zen, baina praktikantea zen. Sexualen. Gaina dauka emazten favore dauzka poesia batzuk, euskara jarriari dantzara, osea, Eta, euskaraz idatzitako lehen liburuaren, lehen horriaren, lehen parrakoan jartzen du. Zeren baskoak, baitira, abil, animos eta gentil, eta izan baita eta baita zientzia guztietan letrako ondirik, esan edo gorein dela 5 urte ere bazioan jende ikasila, miraz nago jauna, gaurko euskara flipatuta nago jauna, nola bater ez den saiatu bere lenguaje propioaren favoretan euskaraz zerbait horre egiten. Eta Etxeparek esaten duna da. Jende ikasia zeon, unibertsiatik pasatekoa, jende boteretsua, agintariak, eta ni apaiz sistrin batek esaten dut, mekabuen nalete, zuek etxeatea euskeraz esaten jazten, eta ni esaten ez lehenengo. Eta gaina bakin lehenengoan izan, eta mekabuen nalete egin. Horri jarraituz, bersora itza jarraituz, ikusten dara Euskal Herrian beti izan degula minoria aktibo bat, konstientean izan dara, mekabuen nalete aurrean dago. Boterearen kontra, debekuen kontra, bestearen kontra, jogu aurrera eta. Minoria aktibo hori. Soraluzen, zuezan. Tokatu etxe. Minoria aktibo hori da zua. Minoria aktibo horrek motibatzen ditu inguruko. Minoria aktibo hori da zua biziri mantentzen dara. Minoriak bakarrik ez du lortzen normalizazioa. Baina minoriarik gabe ez dago horrea egiten. Minoria konstiente da. Erabakiko una, mekauen aldetxa aurrera egin. Hori da lehenengo erabaki. Mekauen aldetxa aurrera egin. Eta aurrera eritxik egin. Hori nola egiteta. Guazen bain, behiratzea. Eta hor du. Esango duana da, bere garaian aurreko hau pasako de, zer egin genezak eguraso. Guazen, ea galderak erantzuten ditugu. Baina horitzen zeit, esan dagoa, importantzia dela. Ikustek ze kontestutan bizigen, eta kontestutan nola ingo dugu. Bien. Gurasoak, zarete aurren eredu. Urdu eta aparte. Zuek batzuk mesetara jongo zineten, bere garaian, batzuk ez, bikuten izan, txikitan. Eta pasan, apaiz klase bat esatezuna. Kristau maiteok, aleitu gaiteze. Desastre. Hola ez da inora baitzen. Gurasoek, uste, hemen erantzukizun hori barneroten bat bezala. Zer egin, ure ikasi, ure errepikatu, ez beti, baina neurria hundi batean bai. Eta batez ere, gurasoek transmititu behar dute
hizkuntzari ematen dioten balio. Euskaraz jakin, ala ez. Zerbait jakin, ala ez. Euskaraz dakienak egitea. Por supuesto. Baina euskaraz zerbait dakienak, dakien hori, erabiltzen duenean, zer ari da transmititzen. Ari da transmititzen, euskara jola zaidola, ikasten nahi dala, eta nahi dula seme-alabek gehiago ikasten. Euskaraz ez dakienak, lortzen bali badu etxan, euskarazko musika entzutea, galdetzea aurrari, zemuz ari zara, interesatzea, aurrak ja. Azteko, pertsibitzen du, gai hori importantea. Hau, inteligentzia emozionala. Zuk ez badiozu, garrantzirik ematen, aurrak ez diotu. Hori bezain simple. Garrantzia norberak daukan posiziotik. Guraso erdaldun, euskaldun berri, iruditzen zait gero, hor txikia bali maitu zuen, gero badagoela bigarren plantamendu bat, eta da, aurrak bihurtzea zuen irakasle. Problema, apuntaba. Hau askotan ateako da. Horno gabea, invertebrats. Hau ikasi gabe, afuera. Nik uste hor dagoela puntu importante bat. Bideide egitea. Horrek ez du esan nahi, aurrak, egurra emango espizuenik. Nik batzen naiz, etxean entzunduan esaldirik krudelenetako bat izan zara, ez naiz batzen hitza izan zara. Aita, hori jak ez daula esaten. Ja hori izan oso krudelaz. Familia da, euskara ikasteko bermerik onena. Horren zuten dana jarraituko da. Baterik izan dezak, ez euskara, alik eta onena. Hobean ez duzu egin. Zu ez dakizuela. Horrek ez du esan nahi, hobetu ezin daitekenik, baina horretarako da, viajea. Esango nuke bestalde, horregatik inolako konplejurik gabe. Maila honetan, importante izaten da ere, historia linguistikoa aipatzea, edade batetik gora. Aurrek ez dute oso ondo ulertzen ere, zergatik aita batek daki, besteak ez daki, besteak euskalkian egiten du, besteak ez. Somatzen du, zoza arragoa da bile lau, baina ez daki, historia linguistikoak aipatzea ustez importantea dela. Gaur egun gure seme-alabek ez dute imaginatu ere egiten, guk, nik behintzat, erderaz ikasi nuenik. Era bat, inpentsabla da. Baina hori ez badakite, ezin dute ulertu, zuk gauza batzuk ez jakite euskaraz. Ezin dute ulertu, zuk gauza batzuk ez ondo esate euskaraz. Ezin dute ulertu, zergatik familian dauden harreman komplexuak. Aldo horretatik oso importantea norberaren historia, familiaren historia linguistikoa, are gehiago gure familien historia linguistikoa berotan hitzagoak dienean herrietan. Eta hori eskoletan ere balioestea importantea da. Haur bakoitza, harro egoteko bere familiaren historia linguistikoaz, eta harro egoteko gurasoek egiten ari diren esfortzuaz. Jatorri linguistikoa bat izan ala beste. Eta gero, importantea da, euskaraz egiteko iturarik ez bali badago, lehen esan duguna. Pauso, konkretu eta txikiak ematen haste. Handiak bali badi hauek, baina gutxien ez txikiak. Jakin da asko kostatzen dela, guatzen adostea puntu konkretu. Egon daitezke, bueno, musika euskaraz entzuko dugu. Hau egiten dugunean, bueno, ariketa euskaraz egiko dugu. Batzuetan erresagoa da gurasoetan, bueno, ariketetan euskaraz lagunduko izu. Hortik hasi. Agobiatu da. Importante. Baina direkzio batean. Batzutan agobioek kontrakondorioak ere ekartzen dituztelako. Bai seme-alabei begira eta bai norberari begira. Nekatu, indarra galdu eta bat. Gero, zer da motibatzea? Hemen galdetua, nola egin? Motibatzea ez da euskaraz egin esaten. Hoi da herrita egin. Batzutan egin behar da herrita, baina jakin behar da nesu. Hemen esaten nuen, bueno, ikasketa prozesuetan laguntzea, hori bai da motibatzea. Beraien alegina eskertu eta zoriontzea. Etxeko euskara erabili eta baloratzea. Norberarena, batua, bantua edo euskalkia izan. Hau da nik dakitena.
Eta batez ere, hankasartzeak egiten dianean eta, hori da, leheno parra egitetik deskojonatzea dagoen aldea, gauza bada ere, umeak komentariotxo bat egitea, edo bestia da, umea gailetzea. Ez, kontuz. Hizkuntza ohituretan ere, kontuz. Baina balioan latea bai. Euskararen erabilera atsegina bermatzea. Zer da euskararen erabilera atsegina? Umearen gustokoa. Zue igual ikeragarrizko ilusio egite izue, semea da dantzariak izatea, kirolariak izatea, edo musikariak izatea. Baina importantzia da, bere gustoko dituzten ekintza eta bietan, euskara erabiltzea. Guraso erdaldunei beti esaten dien. Que vayan a una actividad en euskera que les guste. Que les guste a los niños y a las niñas, no a vosotros. Bere gustu dago diana. Identifikatzea euskara momentu atseginekin, momentu politekin, parrarekin, ludikotasunarekin. Eta hori, euskara asko jakin edo gutxi jakin lortu liteke. Hoi da planifikatzea. Eta horre hotia. Eta hor, aurren arteko harremanetan ere, euskararen erabilera bultzatzea. Eta zoriontzea euskaraz egiten ari. Asko zobeto da. Euskaraz behin egin duelako zoriontzea, erderaz postaldiz egin duelako herrita egitea. Zuen egoeraren linguistikoaren zergatiak azaltzea, eta hori, euskarazko jardueretan eta parte hartzea. Azken batean, umea hor dago. Umea dauka familia euskara, dauka izialdia, dauka jarduerak eta. Zenbat eta gehiago erabili ikurune horretan, ordun eta euskara gehiago egingo du. Hori beza izate. Lortzen bali badugu, ikastetxetan euskaraz egiten dute, baina patioan ere, hori da ikastetxearen lana da, patioan ere egitea, baina eskola urduzkanpoko jardueretan ere euskaraz egitea. Hor dago, euskara elkarte, udaletxeek ere, euskara elkartekin, bestelako elkartekin, bai monitoreak dira, bai bestea, hori nola bermatu inguru hori. Bestea, nola bermatu kultur konsumoa. Diskoetxeen apologia egin dezaketen, baina, euskarazko, ez da berdina euskarazko diskoak erostea, ala ez erostea. Ez da gauza berdina, gauetan, ipuiak euskaraz kontatzea, ala ez kontatzea. Ez da gauza bera, euskarazko programak ikustea, ala ez ikustea. Ez da gauza bera. Horrek guztiak, ekartzen duelako, euskara hobeto ezagutzea, ohiturak hartzea, euskararekin disfrutatzea eta motivazioak handitzea. Txikietatik, baina hori diko betiko da. Bale, hauen, gauza pare bat. Familian zer egin daiteke, zori? Etxeko parteiren arteko harremana, kultur konsumoa ikastetxetan, komentatu duna. Pixa, hau guztia, eramango genuke. Etxeko lanen inguruan, egoten da problema batez ere euskarak gehiegi ez dakiten gurasoen artean. Hau bi apunte, etxeko lanen buruz. Etxeko lanak aurrak egin behar dut. Hoi, guazen ez, irekazte baten nola esatzen joan. Daukat aita bat, esan nion, la siguiente vez te va a poner la nota a ti, eso, Te va a poner la nota a ti porque la haces tú. Y no todos bien, Santiago Baina. Nik gero beti galdera bere ikusten, gure generazioko jendea. Zuei etxeko lanak egiten asko lagundu zizueten gurasoek. Bueno, bastante normalak atera gea, Osa que, bueno, hori relativizatu behar dugu. Osea, etxeko lanetan gurasoek lagundu gabe ere, umeak batzutan normalak ateratzen dira. Gero bigarrena da. Etxeko lanak umeak egin behar dugu. Importante. Hirugarrena da. Gurasoek lagundu. Zertan. Bi, gehi bi. Ni erradu nahi esate jo. En eso ayudáis, ¿no? Ni un problema. Bien. Hau? Horra erradu nahi betaja bukateko. Zesan dezakete mía, como está en euskera no entiendo. Gero, terminologia, dago en mila historia. Relativizatu ezagut. Eta dago punto importantena. Da,
ega titulo horrein dela 20 urte ateratako guraso euskaldun hiper batzuk. Edo euskara bat ere ez dakiten guraso batzuk, euki. Baina hauek, baldin badakite egunero, seme-alabek ze etxeko lan dituzten, eta hauek, batez ere aita, oraindik ere ez baldin badaki, irakaslearen izena zein da, gehiago lagunduko dute hauek. Eta gero, ala ere, lagundu nahi baldin bada, badaude teknika. Hori ikastetxean esplikatuko dizu. Batzutan agubio hori, txeko lanen agubio, lasa. Ni euskaz xio bakit. Behin batzen naiz, alabetako bat etorri zitzaiala, presenta, eta gaur aigea ornogabeekin. Dakate ben, dizu. Ezin dezu esan, alaberen hori zitzaiala da. Soluzioa zein da, pues deno daukona, iztegiako, disimuladamente, ornogabea, invertebra. Hori beste baten, esplikatu. Eta kibo. Esplikatu betezak eta kibo napur, oso egoera akotatuko da, etxeko da. Eta egin daiteke eta itzuli eta gara. Nola duen agobi horiek, nik uste ketxa hau jarri dut, askotara ipatzen darako. Eta gero dago, ezagupen baina hobetu. Viaje honetan, norbera duzkan komplejo horiek, gainditzen jun, ikasten jun, oso tekniko hori da, kuadernotxo bat eukitzea, ikasten diak, hitzak, esan moldeak, apuntatzeko, guk! Zero, kotxo, hau ez dakit, apuntatzen, ikasten jun. Viaje aprobetxatu. Orduan, seme-alabak ere, ohartzen dira, zuek garrantzitsuak zaretela berarentzat, eta hizkuntza ere zuentzat garrantzitsua dela. Eta, bukatzeko, esango genuke, eta nola eragin, nun eragin zuen zen. Bueno, ez kemen ez dago errezetari. Danak bi errezeta. Iruditzen zait, batez ere dagoena, jarrera bat hartu behar, ez? Iruditzen zait, euskararen euskal izaera indartu eta gizarteratu aurren artean ere. Hemen dago kontu bat, hemen aipatuko ikusten dituzu, Euskal Herri osoko ikuspegia eta harremanak landu, egotanaz baliatuz, etorri berrien hizkuntza harrera, kultur eskaintza, kultur konsumo eta barretan. Baina hemen dago gero, idea bat. Eta nik uste dela, lehen aipatu dugun kontu batekin lotuta. Eta honekin, bukatuko dut, jarraituko temen, eta ia bukatzeko. Gaiari buruz hitzekin, importantea. Gutxi egiten hitzeiten du konkretu. Eta gaiari buruz hitzegitea da, nun gauden, zer egin genezake, nola gainditu dago egorea, ze salto eman genitzake, nun eman urratxiki horiek eta bat. Lehen aipatutakoa, akatsak egiteari beldurra galdu, euskararekin jolastu. Euskara izan daitekela, jostailu bat izan daitekela, famili harremanak hobetzeko modu bat. Ze euskara ere izan daiteke. Euskara salto bat eman nahi bali badugu, gure arteko harremanetan aldaketa bat egin nahi bali badugu, horrek ere presentzia gehiago eskatzen dut, esan nahi du gure artean itzen inbertuko lautaz. Etxe barruko, familiko, lagun arteko harremanak berbideratzeko modu bat ere bada. Eta gero nik uste dut, hemen daude, harreman sareak eta erabilera gureak indartu, kultur produktuak eta sare sozialak indartu, harremana beste herriko euskaldunekin eta bat, baina gero daula idea nagusi bat, eta honekin bukatu nahi dut. Horre, Tribuaren Berba programaren lehen atalean, egin genuen kale inkesta bat. Kale inkesta eta atera genuen eskala bat, agian bateren batek ikusiko du. 0-tik 10-erako eskala bat. Eta galdera zen, munduan 7.000 hizkuntza daude. 7.000. 10 dau Txinera. 0 dau, orain dela 15 dut, Amazonian galduzak hizkuntza bat. 0-tik 10-era. Hizkuntza balin badaude, 7.000 hizkuntza balin badaude, esan edo, numero bakoitzen 700 daudela. Ze numerotan da euskera? Nahiko goian zubala, ez? Bendea, normalian erantzutezu. 1, 2, 3, euskera txikia da, eta bat. Euskera dago bederatzetik gora. Bederatzetik gora. Milioi bat hizkun gara, interneten gaude munduko lehen 50 hizkuntzen artean, kultur produkzioan gaude oso aurreratuta, ez dauka datuak beti
jakin nahi nuke, musika ekoizpenean, ze puntutan dauden Europako hizkuntzen artean. Iruditzen zen, estatu hizkuntza diren batzuk baino aurreratuago gaudela. Eta hor gertatzen da gauza bat, eta dauzkau gama hizkuntza handi, zergatik ikusi gara gu beti hain txiki. Inguruan dauzkaurako, kastelianoa, frantzesa eta inglesa. Munduko hizkuntzen artean daude, 12 ja eskapatuta daude. Inglesa, espainola, rusoa, arabiera, 12. Gero daude, estatu hizkuntza. Estatu daukate. Hoi bentaja handia dauzkate. Administrazioa daukate, komunikabidea daukate, nahiko aseguratuta jarraipena. Ez dene, Irlandan esate baterako, nahiz da irlandesa estatu hizkuntza izan, irlandesa galtzen nahi da. Eta bertako gazteen artien, ia ez da erabiltzen, eta gaine gazte asko gorrotu dute irlandesa. Nahiz da estatu hizkuntza izan. Gero katalana dato, eta gero datoz munduko hizkuntza gutxitu. Munduko hizkuntza gutxitu egin artean bagaude batzuk kopuru majo bat daukagunak eta estatus minimoa daukagunak. Multzo horretan, buruan gu gaude. Euskal Herria. Galesak guri behira daude. Occitana guri behira daude. Lapoia guri behira daude. Korsoa guri behira daude. Ameriketako herri indigenak guri behira daude. Kitxuak honea etortzen dira ikastean. Aimarak honea etortzen dira ikastean. Guaine amazigak eta bere hemen egon dira. Gu gara referentzia. Eta horrek ere ematen dugu erantzukizun bat. Erantzukizun bat guri begira, baina baita ere kanpora begira. Hemen gertatzen dara eredu ere badalako kanpora begira. Baina gaina ikuspegi honetan dago puñeta bat. Eta da, esandako guztia, esan da gero, urrengo belaunaldiari transmititu behar digula ere idea nagusi bat, eta da, hemendik aurrera, belaunaldi bakoitzak erabakiko du, euskerak aurrera jarraitzen duen, ala ez. Denek, bi edo hiru hizkuntza jakingo dituztelako. Orduan, hemendik 50 urtetara, namaiteren lanean ere azaltzen zan ez, nola imaginatzen duzu zuen etxean egingo duzu, ez? Gutxi hola bera, ez euskeraz, baina hori nola lortuko da, hemendik 50 urtetara, nola lortuko duzu ez etxeetan euskera zein, gaur egun ja hasten ez bazarete. Eta gaur egun, hasten espada, urrengo generazioa euskaraz egiten, oso litekena da, urrengo belaunaldiak, horien arteko harremanak ere erderazkoak izatea eta jarritzen. Azken batean, urrengo belaunaldian jarritzen jokatzen ari gara, hizkuntzaren biziraupen edo indartzea. Gure urrengo generazioa izan zen, erabakizuna, kangoen aletxe, urrengoek euskaraz jakitatu. Eta hortik etorritzean, helduen euskalduntza alfabetatzea, ikastolak, dereduaren zabalkunde eskola publikoak, hori guztia etorri zen. Eta hortik, etorri gara, ezagupena zabaltzen. Horrekin batera etorri da ere, hizkuntzaren egoera, hobetzea, gutxi edo gehiago segun sektorea. Baina, urrengo generazioari, tokatzen zaiona da, erabakitzea, prozesu hori, indartzen duen, edo bera duen. Zentenek baitakite euskeraz. Hari guztiak, idea horietan ere sakondu behar dugula batez ere 14 urtetik gorako gazteen artean. Eta idea horiek batiala revulsiboak. Eta hori gero nola egin, teknika konkretuak apira. Eta hor badaude. Interesatuta hori mazaudeten, liburu bat komentatuko izuet oso simplea dara. Eta oso polita eta oso... Carmelo Ayesta goza daiteke gehiago. Nik esatetan bezala da, kakaldi batean irakurtzen dugu. Laro eta ordu. Eta kontatuko izuet historia. Arriagako gizon bat, Zebilena bere historietan, automozioa eta bat, eta bere buruari jarri zion erroka bat. Nahizo, egunero, 2 ordu, euskera zeitetik, 8 ordu egitera pasatzea. Beha, kontatzen du nola lortu. Identifikatuz, ze persona eta ze egoera egiten zuen erderaz, euskeraz egin ahal izaten. Eta zerrenda hortan esan zuen, zein da, persona eta momenturik garrixena salto hori emateko. Eta lehenengo helburua izan zen, persona batekin, aldaketa hori egiteak, egoera jakin batean. Batekin eta egoera.
Eta hori lortutakoan, urreko. Eta hori nola egin, aurretik pentsatuta, nola esan, nola planteatu, nola lortu aurrera egin. Iruditzen zait, gauza txiki horiek diala, etxe bakoetan, bikotetan, familietan, lagun artetan, lortu behar duguna. Baina importantena dela, bat, erabaki hartzea, esatea, gau galditze horrei behar. Eta behin hori hartuta, ilusioz, agobi hori gabe, komplejo hori gabe, eta norberak ahal duen bezala. Ze bezala ere, lanetik etorritakoan nahiko lan izaten dugu, nahiko lio gaitu eta orduan piano. Iba piano, balmontano. Eta hau zinan. Eta nik uste keientzuenak erantzun ditu dela. Baina, bateren bat olaten ditu bali mazain, bueno, eta pixatorte gara gizinik edatzen. Hausnarrian. Hausnarrian. Da hori mazio, botako izu eta azkenengo anekdota bat, hizkuntzaren zuzenketa buruz eta. Nik esan dizuet, zuzendu behar dala, historika, bero bestean, noiz eta nola. Askotan kontatu eta azken borrauta, baina funtzionatzen du, irudikatzen dut, da? Batzuk bikoteak egon zarete eta bezeko nesaunak, ordu, ez esan izenik, bakarrik pentsatu. Baina pentsatu, persona bat enamoratuta euki zaituztena edo zaldetena. Baina bikoteak, hau pentsamentua da, osak egiten, ja. Ino bezan kantzen, pentsatu bat, pentsatu, persona horrekin. 5 urte, damazkizu ez seko enamoratuta, eta etxea eta atrebitzen esatea. Unero ikusten duzu. Batzuk ja bauraten. 5 urte, egunero ikusi, eta ez atrebitzen ez ere esan. Gaun batean etorriat esan dizue. Nahi destu gaur nekin afaltzea etorri. Euskalduna, bueno. Barruan da. Kampuan da, bueno. Puntzeate afaltzea, eramatzea Aspare Donostia, Altetxe Poli da, musika eharra, biko mai bat, kandelak, afarik da, guai. Postre emitsi da, eta postrea bokatutakoan esan dizue. Gauza bat esan da dizue. Maite dizut. Ez duzendu. Momentu hortan ez esan, ez da maite dizut, no, maite zaitut, ez da momentu. Semea gabekin gauzapela. Momentua bilatu da. Zapustu gabe eta animatuz. Eta hemendik aurrera, nik uste importantea dela esplizitatzea eta itzaitea, beldurra galdu, animatu, ilusionatu, eta jakin, hau, luzeako dikoa. Hori ere bai. Hau luzeako dikoa, baina bueno. Pazientzia historikoa. Eta ez betela autoestimaz, behiote zaitu. Bai. A ver. Bai, a ver, hori badago... Hori ere zuzendu diteke, baina, a ver, hizkuntza beste hizkuntza bat ikasten dezunean beti da jolas bat. Beste hizkuntza bat ikasten dut, eta jolas da. Gero gertatzen, erderak eben daukela, indarra. Erdera da, gurasoetara jolasten dute, erderarekin. Erdera hor da, horren kontrapixua, hori Maitek oso ondo esplikatzen du ere bere lanean, azken batean da, zure nahian eta zure barruan, nortzen bali batzu ez, niretzako importanten euskera da, hori gaina transmititzen dut, umeak hori ikasten. Umeak, por supuesto, ingo dutela erderaz. Nola ez dute behingo gizarte honetan bizikotan. Por supuesto, ingo dutela euskainolez, nola ez dute ingo bizkuntzak egunero labalin baude. Hori ez da problema. Problema da, batez ere hori egitea. Edo etengabe hori egitea, edo aldaketarako sintomarik ez eukitzea. 12 urtekin, ekarranoak ateratzen eta lehenengo bi botilloa, eta errea esasten dianean, eta
Ez que da etxada, bire. Bai, bueno, baina hori ondo. Osea, a ver, umeak perzibitzen bali bada, nire ama medunik euskara ziren. Eta gainera, ikusi egiten du interes hori eta zegero egia da, a ver, perderatzen dute, por supuesto. Beste historioa da, hemen ikusi dugu bezala, erabilera gestea, batzuk ez euskararik erabiltzea, eta bar. Hori da kontua. Eta ez erderaz bakarrik. Momentu batzutan, ingles puntxo batekin ere hasiko dira. Bueno, mezuetan eta ikusten da. Osea, de repente, ingles eskuitza, guai gelditzen da. Osea, a ver, hoi da guai. Kasu batzuetan kontrakoa gertatzen da bezala. De repente, gurasoek erderaz akinez eta gauza batzuk euskara sartzen dizietela. Hizkuntza bat baino gehiago dakitunean jokatu dezakezu. Eta jolaz bat ere bada. Beste historia da hori, de repente esatezula. Ostras, gainean, erabat erdera. Erdera jolaz puntu bezala adarra jotzeko. A ver, nahi alaba batek esan zean, eskantatu. Ikusi ez bezaren kontinentzia berbala handiko nahiz. Pues momentu batian, pasazitzen hon, zepoten brok izan zen ikeragarriak, baina behin, hola gendela batzukin, ez ditu bitxo, segundo da. Hola, umi hau da, guizketan, umi hau da, eta iti, papá, vamos. Donde más duele. Hoi dia, anekdotak dira. Gauza bat hori da. Beste gauza da, hori, tonteriarekin, sortzen da, hoi dia, eta konjunturalak esan genuke bestia da, estrukturalak dien, joer. Nireak amasei urte daka eta batzutan hola nirea jotzeko eta magarra esaten dozta. Bai, baina hori da, euskera erdera eta gero euskera barruan ere erabiltzea hitz batzuk ala beste eta... Neri hartzeko ba. Behin euskerarekin zan, baina oinatiko ama batek esan zian, joa, haizu, zu gauzatan ibiltzen zen, eta eske, alaba etortzen zengo etxea eta esate dugu jota hona. Eta oinatik jota hona da oso hona edo. Oso erabili batean jota, oinatik sartu zango da gazten artean. Eta zen, ez da mentsekulara berita ez da gizertan. Eta zoi alaba jota hona esate ditu nian zuze, nik zuntu iten naiz eta esaten jende ez da gizertan. Eta zen, euskene, hoi maravillosoa erutze zen. Eta nola maravillosoa? A ver, hoi da, euskeraz eta euskeraren barruan gazte horiek arkota sortu dutena, oia marabile bat. Eta zen, ordu nik zein behar, utzin behar, zuk segia zarretzen. Horren, helburu nagusia da, gu zaharrak azarratzea. Osea, hoi da helburu nagusia. Osea, zu segia zarretzen, baina mekauela letxe jarritu ezala berak erabiltzen. No? Nik esan ditu, etxean, etxeko kontuak, ikizki izirik edo. Behin hola, ez dira, esan zen, hori zata. Eta, jundezake kalera, ondo esan arte ez. Eta, eta non erantzun zian. Aita, bakit, baina gukola itzeite. Bale. Eta esan di horrek oso gotzai zindak esan ez ditu, aita, ez viejo. Bakit, esan behar da, karejo naitek, bakit, lasai. Euskako azterketa aprotek, lasai. Baina gukola itzeite, nordo kontu. Guk taldeak. Eta taldeak, aldaketa horiek ematen dira taldeak. Zer, taldeak, hola itzeite malima du, bat balima dator esan ez, adizkideo, joan mitezke kalera eta zeizak. Eta hor da hizkuntza aldaketa hor da, denek erdera zeiten balima dute, batek euskera zeitean frikia da. Denek euskera zeiten balima dute, batek erdera zeitean agian frikia ez, baina diferentean bezala. De hecho, hemen ikusi esan, incluso aldaketak egon da zodelako agila batetik bestera, ez, batek zer. Aldaketa horiek nahiko multzuan gertatzen dira. Horregatik dira importantean eskolotuzkapoko jarduerak honetaz itzeitea eta bar. Eta gero, azkeneko esan dira zen, bale, torrek izan edo, pelgo, eta zen edo, lasai, 13 urte hauzkat, eta hau demorarekin ere pasako.
Gero gertatzen da, aizpa, zaharrenek, gazteerei, hori junda eskaleran, gauza bera, esan duenean, aizpa gazteagoren batek, zaharrenak esan duela, ez ditzen junbiak bezala. Zela kontua. Luzatuko nintzateke bihar goizeko 8:00, baina utzuko zaituzten, zeia nahiko meritu garezuetan. Mila esker, eta... Euskarauzku batzordetik, konbidapentso bat luzatu nahi dugu, batez be plaentxean eta aurreta gaztien erabilerari begira, kezkia daola nabarmena da, kezkiak agun asko behazko garala pentsatzen dugu eta gurasuen aldetik berdina. Asmoa dakagu, martzuan 9 gurasueri begirako, euskeran aldeko guraso taldetxo bat eratzen hasteko zehose martxan jartzeko, zer konkretu barik batez be esplizitatzen hasteko, dakaguzen kezkak eta herrixan zerren geinken, norbera zerren aldaben, eta bide hori jorratzen hasteko. Mikelek banatu etzue papeltxo bat, ez da osuen nahi betetzia, ero baten bati bideratu ero dan alakua, udaletxera eruan zeinkie, eta hoixe, gogua daola honi bultzatxua emotia Euskarauku batzordetik, Ipian Euskara Elkartetik eta egin nahi gogula. Eta eskerrik asko. Eta idea bat, guetxe zori zarako, igual baliagarria da. Tolosan Euskal Zerbitzuan egon izanean, Mikelak esan duen bezala, Tolosan gazten erabilera momentu hartzen zen 100%. Adin multzo guztien artean, bakuena eta nabarren, 100% kalean entzuten zela, artean herri txikietako jende asko. Eta hori hartu genitun datuak, hemen ikusi ditugunak, egoera, eta egin genuen, gelaz gela, Tolosako ikastetxe guztietako, 16, 17 eta 18 urteko, gelaz gela, bakoitziak ordu beteko esplikazioa, hau da kontua, hona gaude, mekauen aletxe, hongo inoen. Eta nik ustetarek izantu da redukzio gondima. Askotak, horrek ere, eta gero, beste kontua da, momentu baten ere, hau gazte zaharrene, hau txikiekiko erantzukizuna ere ematea. Zuek ere, gurasoak, zuen eredu, hor txikien ereduia, baina zuek ere bazarete. Zuen esku ere badago, hemen zuen baino 12, 14, 16 urte gazteagoan dien horien erabilera. Orduan, nik uste, era horretako revulsiboek ere eragiten dutela. Kontxo, egin bat duzu zer. Eta horrek ekartzen duela aldaketa, kraka. Lehen esan dagoa, buska batean, hori ere bat. Hemendik 10 urtean, gozatuko gea, berdatu.